Egunon, ongi etorri magazinera. Gaur bi elkarrizketa izan ditugu, lehenik eta behin Raúl López Estilaseko kidearekin egonen gara, eta gero Lorea Flores Greenpeaceko koordinatzailearekin. Beraz, erramezala mil esker, eta has gaitezen betiko edukiak ikusten. Has gaitezen lehenik eta behin efemerideak ikusten, gaur apirilak post. Apirilaren bostean, baina 1794an, Georges Jacques Danton eta haren aldekoak exekutatu zituzten gillotinan. Urte batzuk beranduago, baina egun berean, 1963an, telefono gorria konektatu zuten. Egia esan beltza zen eta estatubatuar presidentea zen John Kennedyren despatxoa Washington DC eta sovietar Nikita Khrushcheven Mosku lotzen zituen. Azkenik, 2011ko apirilaren bostean, Baruch Samuel Bloomberg estatubatuar zientzialari eta medikuak B hepatitisa aurkitu zuen. Ikus ditzagun orain lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur apirilaren bosta da asteartea, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Korrikaren 6. egunean baztan zeharkatu du goitzaldera. Nafarroko gobernuak 30 milioi bideratuko ditu Sakanako zonaldeko garapen industrialerako. Enpresek eta toki erakundek 17,3 milioi euro eskura ditzakete gazten emakumeen eta zailtasuna dituzten personen kontratazioa sustatzeko laguntzetan. Kontratazio mugagabeak 155 egin du gora Nafarroko gazteen artean. Lab sindikatuak agiri baten bitartez kritikatu duenez, kontratazio mugagabeak joan den hilabetean Hego Euskal Herrian gora egin du, baina indarrean dauden kontratu guztien 20% baino ez da izan. Maskarilaren erabileraren amaiera barrualdetan iritsi liteke aste zaindu ondoren. Adinekoen Iruñako Udal Kontseiluak hirian herritarroiei zuzendutako itunak eta programak aztertu ditu. Bisoi europarraren habitata ezagutzeko ibilaldia Nafarroan, ingurumena antolatzen duen udaberriko ingurumen hezkuntza programaren hurrengo jarduera. Orain pasagaitezen asteko agenda ikustera. Gaur apirilak bortz, arratsaldeko 7:30 Cibibox Kondestablen proiekzio audiobisuala izanen dugu. Euskal literaturaren historia sobrenatural bat izenpean. Irriziklo 2022 Nafarroako antzerki eskolan izango da apirilaren 6 arte. Apirilaren 6 horretan lehendakari gaia antzerkia izanen da Iker Galartza eta Zuaitz Gurrutxaga aktore ezagunen eskutik. Apirilaren 6an baita ere, Argiaren enigma hitzaldia izanen dugu Iruñako Zibikanen, Jose Ramon Etxeberria Bilbao eta Kristina Zuzaren eskutik. Apirilaren 7an, hortzegunean, bihotz, bihotz, bitxotx, antzerkia egonen da Karrikiri elkartean, Iruñean. Garazi San Martin izanen da antzezlea, nano antzerki formatu batean. Apirilaren 8an, ostiralean, Kerobia taldeak joko du Zentral Cafe antzokian, Iruñean. Hilak izeneko album honekin Kerobia itzuli da. 8 abestiren bidez, etorkizun baten bila lurretik irten ziren misioetako tripulatzaileen istorioa kontatzen du taldeak. Kerobia estiloko lan honek ez du inor axolagabe utzi nahi, letren gordintasun edo samurtasunagatik, bere musikaren soinu urratzaile edo harmonikoagatik. Edozein plataformako serie bat izan daitekeen diskoa. Apirilaren 8an ere Arangurenen magia, aroa eta mirariak, Asier Kidamanen eskutik izanen da. Esperimentu benetan magiko honetan publikoak mirari txikiak bizitzeko aukera izango du Asier Kidamen eskutik. Umoreak eta soinu banda zaindu batek inguratuta, botere handiak dituen aro bat, ardi jostalariak
baita magia egiten duten pelutxe bat ere. Eta apirilaren 9, larun batean, Gatiburen kontzertua 6:30 Iruñeko Kafe Zentral antzokian. Egun berean, larun batean, Nora zoaz Kalamiti antzerkia Labagunean, antzezlan familiarra Kaktus antzerki konpainiaren eskutik. Nafarroako antzerki eskolak Zit-Zat obraren aurkezpena hartuko du. 2021 urteko aurrentzako antzerki testuen lehiaketako irabazlea. Emanaldia apirilaren 9 izango da, 6etan, egilea Pablo Barrio, zuzendaria berriz Xavier Artieda. Lan fisikoa, testuala eta hizkuntza ugari nahasten dituen eszena proposamen komiko dibertigarri eta originala, non antzezleak antzerki maskarak eskaintzen duten adierazkortasunez baliatzen diren pertsonaien sorkuntzarako eta baita argiaz eta musikaz eszenatoki gainetik. Gainbegiratu ditzagun orain egunkarietako azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Nafarroak garraioari, lehen sektoreari eta autonomoei laguntza fiskala emango die. Horixe da lerroburu nagusiaren bidez adierazi dutena. Berria, Txibite presidenteak IRPF-ren jaitsiera iragarri du krisia gehien kaltetuko sektoreentzat. Berri horren bitartez laguntzen da. Gobernua gasolio profesionala itzultzeko beste eredu bat aztertzen ari da. Argazki nagusian berriz, 2 nekazari ageri dira izozteen kalteak ikusten etxaurin. Izozteek fruta arbolei eta almendroei eragin die azaldu dute. Beste lerroburu txikiago batean, Iruñea etxebizitza gehien igotzen den estatuko 2. hiria dela adierazi da. Langabeziak gora egin du martxoan, gerraren eta energiaren prezioaren eraginez. Eta azken lerroburuan, Europar Batasuna zigor gehiago prestatzen ari da Errusiarentzat Ukrainiako basakeriengatik. Diario de Navarrara pasako gara orain. Lerroburu nagusian. Entzungailuekin gidatzeagatik jarritako isunen kopurua irokuiztu eginda Nafarroan. Berria azalduz, zigorrak 800 inguru direla urtean azaltzen da, batez ere gazteentzat. Baina Nafarroako isunen erradiografia eginez, gehiegizko abiaduragatik dira isunen 171. Argazki nagusian, Juan Jose Akerreta artista. Atzo goizean, kartelaren ondoan emozioen lorategia La Casa de la Misericordia egoitzan. Eta lerroburuan, zezenferietako kartel atipikoa. Akerreta margolariak diseinatu du zezen plazaren mende aurreko kartela, San Ferminetako ikono fisikorik gabe. Goazen gara egunkariarekin. Lerroburu nagusian. Etxeratek salatu du beti dagoela salbuespenik preso politikoekin. Gogaituta dagoela adierazi du, legeak jasotzen dituen eskubideak urratzen dituelako. Baimenak izan beharko lituzketen 168 presoetatik 22 bakarrik dituzte. Argazkian txirrindulari bat ageri da erlojupekoan eta lerroburuak, Roglikek uste baino alde handiagoak atera ditu Ondabirriko erlojupekoan. Azpiko berrietan honako lerroburuak. Errealak Espainol gainditu zuen eta Alabesek Mendilibar kargugabetu zuen. Rafael Poki egindako elkarrizketan, gerrak ez dio inori ezer onik ekarriko. Langabeziak gora egin du berriz eta jada 151.000 dira langabeak. Eta azkenik, oposizioak 1.867 milioiko soberakina erabiltzeko eskatu dio Urkulluri. Berria egunkarira pasa gaitezen. Lerroburu nagusian zera nabarmendu du berriak. Berotegi gas isuriak 2028tik murrizten hasi beharko dira, berotzea mugatzeko. Azalpenean jarri dutenez, IPCC-ren arabera, 3 urte barru emariak nabarmen gutxitzen hasi ezean, 2100erako 3,2 gradu igoko da planetaren temperatura.
petroleo kontsumoak 160 jaitsi beharko luke 2050erako, eta ikatzak 185. Argazki nagusian, korrikaren argazki bat, Donibane Garaziko erdigunean. Doakotasuna aldarrikatu dute euskaltegiek. Bertze argazki txikiagoak txirrindularitza izpide. Itzulian Rogliken lehen egunetik horiz. Nabarmendu duten bertze berrietako batean, Europar Batasunak zigor gehiago ezarriko dizkiola Errusiari adierazten da, Ukrainiako sarraskien karietara. Azkenik, Hungariako bozetako garaipen argiak ahalmena emango dio Orbani erreformak bere kabuz egiteko. Eta azkenik eta betiko moduan Euskal Herria Irratia. Berri nagusian, korrikaren argazkipean, korrika betatzen saiatu da Navarra Suma parlamentuan. Korrika etako presoen aldeko propaganda hutsa egiteko baliatu dela uste du eskuineko hirukoak, eta adierazpen instituzional bat aurkeztu du euskararen aldeko lasterketaren aurka. PSNek eta Navarra Sumak alde bozkatu dute, baina gainerako taldeek ekidin dute testuak aurrera egitea. Bigarren berri batean honakoa, bihar amaituko da parkean euskarazen izen emateko epea. Eta azkenik, Laben prentsaurrekoaren argazkia lagunduz, kontratazio mugagabea Hego Euskal Herrian, 20% baino ez dela igo salatu du Labek. Movistarrek pertsonen bizitza hobetu nahi du. Izan ere, orain, gigabaterainoko zuntza, datu infinituak, eta Movistar gehi futbola izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzakezu opari gisa. Hori guztia 125ko deskontuarekin, 4 hilabetez fusion selekzionera pasatzen bazara. Pasa Movistarrera eta ikusi nola bizitza den apur bat hobea. Eta ikus dezagun orain eguraldia. Gaur asteartea giroa eguzkitsua izango da. Hodei batzuk ikusiko ditugu, goizean Kantauri isurialdean eta arratsalde gau partean hegoaldean, baina oro har, egunaren gainerako orduetan eguzkia izango da protagonista. Eguna hotzetik hasiko dugu, barnealdeko leku gehienetan izotza egingo du eta lainogune batzuk sortuka dira. Egunaren erdiko orduetan temperatura 12–13 gradura hurbilduko da. Ipar eta ipar-ekialdeko haizea ibiliko da. Asteazkenean hodeiak ugaritu egingo dira. Hodei gehiago ikusiko dugu, batez ere egunaren erdiko orduetan eta arratsaldean eta Kantauri isurialdean. Bertan, gainera, tantaren bat utz dezakete. Temperatura minimoak igo egingo dira. Hala ere, goizaldean oraindik hegoaldeko zenbait lekutan izotza egin dezake. Maximoak ezer gutxi aldatuko dira. Mendebal osagaiko haizea ibiliko da. Egunaren erdiko orduetan eta arratsaldean ipar-mendebaldeko haizea nagusituko da. Eta gaur goizan errandugun bezala, Raúl Lópezekin gaude. Egunon, Raúl? Baita zori ere. Bere Steilaseko kidea da. Eta, azken aldian, pixkato jartzuna izan duen eta, polemika sortu den gai bat eta solasteko etorri da. Aspaldian, ezkerrak eta, hezkuntza sistemak izan duen aldarri bat dena, ez? Erlijioa, hezkuntzatik baduen tokia zalantzan jartzea, ez dela, eta hor egon dire beti tentsioak, eta hain zuzen ere, horretaz solasteko, Raúl, hemen Nafarroan Lomloeren harira gertatu den polemika hau, erlijio orduak jeistearen proposamen horrekin, eta orain Navarra Suma eta Geroa Baik egin dute lege proposamen bat horren kontra ez. Lehenik eta behin, Raúl, pixkat kokatzeko zer da Lomloeren historia hau?
LOMLOE da hezkuntzako lege organikoa, berez LOE berreskuratzen du, ze kontuan hartu behar dugu, LOE hori bertan berea gelditu zen, ja PP, Rajoy eta gobernura itxitzi zenean. Eta BERT lege famatu hori ezarri zen, ez? Hori zen LOMCE. Orduan, LOMLONCE ja iaz bertan berea gelditu zen, eta gaur egun indarrean duguna da LOMLOE. Orduan, LOMLOErekin etorri dena da, erligioko saioiek, erligio katolikoko saioiek, edo musulmanekoak edo, baina, bueno, Nafarroan ez da apenas ematen, gehiena da erligio katolikoa, bi saioetatik saio bakarrera. Orduan zer gertatzen da horrekin, irakasle batzuk, lankarga, erligioko irakasle batzuk, edo askotxok, lankarga gutxiago izanen dutela. Baina kontuan hartu behar dugu, aurreko legegintzaldian, gobernu akordioan hori sinatu zutela. Hau da, LOMCEk ere ahalbidetzen zuen erligio saioiek erdira jaistea, baina ez zuten egin. Naiz eta gobernu akordioan sinatua izan. Eta BERTek proposatu zuen hori LOMCE lege horren bitartez? Ez, LOMCek esaten zuen, erkidego autonomo bakoitzak erabaki behartzuela. Eta Nafarroan segitu zuten, UPNren garaietan bezalaxe, ez, bi saioekin. Eta, leheno komentatzen genuen, igual, hau pixkat hobe ulertzeko, behar dela atzera begiratu, zeren erligioak hezkuntzan eta jendartean baduen pisua aspaldidanik datorren zerbait da, ez? Konkordatuaren historiakin badu zerbait ikusteko, ez dakit azal... Bai, konkordatuak zaharrak dira, lehenbizikoak, Estatu Espainia edo Espainiako Erresumaren eta Vatikanaren artekoak dira 18. mendekoak, ez? Eta azken aurrekoa zen Isabel Bigarrenaren garaikoa, 1851koa. Gero hori Errepublika garaian bertan bera gelditu zen, baina kontuan hartu behar dugu, erligioa batez ere etzela irakasten edo adoktrinatze hori etzela gertatzen eskoletan gertatzen zen, baina batez ere parrokietan, elizetan eta etxeetan, ez? Elizak sekulako kontrol sozial eta politikoa zuen eta horren bidez ematen zen. Baina hezkuntzan ez zuen oraindik ere inbertzen? Etzen hainbeste, hezkuntza arautuan esan dezagun etzen hainbestekoak, bai ikastetxe erligiosoetan, baina ez hainbeste publikoetan. Esan behar dugu baita ere eskolatze tasa askoz ere txikiagoa zela eta bar. Baina, errepublikakoa gertatu ondoren, nik uste dut lehenagotik sortu zen nazionalkatolizismoa, eta nazionalkatolizismo horrek jende guztia behartzen zuen katoliko izatera. Kontuan hartu behar dugu, 1979 arte, derrigorrezkoa zela Estatu Espainiarrean katoliko izatea. Horregatik, adibidez, Jobaren lekukoak eta beste batzuk horiek arazoak zituzten, ez? Espetxeratuak eta dena izan ziren. Hori alde batetik. Orduan, frankismoari kostatu zitzaion konkordatu berria sinatzea, pentsatu behar dugu gerra bukatu zela 1939an, eta 1953 urtean sinatu zen konkordatu hori. Orduan, konkordatu horren arabera, Elizbarrutiak edo Nafarroako kasuan Artzapezpikutzak eskubidea zuen erligioko irakasleak hautatzeko eta gainera esateko zer irakatsi behar zuten. Orduan, gaur egun Nafarroako gobernuari garai haietan hezkuntzako ministerioari edo udalei zegokion irakasle horiek kontratatzea eta ordaintzea, bai? Baina gero edukia eta esatea zein ziren, hau da, atzez erabakitzea zein ziren irakasle horiek, hori Artzapezpikutzak erabakitzen zuen eta erabakitzen du. Ze gero, transizioa edo demokrazia iritsi zenean, egin ziren konkordatu hori etzen bertan bera gelditu, ze egin ziren beste bi akordio edo itun Vatikanoarekin 1976 urtean eta 1979an, baina gutxi gorabehera mantendu zen ordura arte zegoena. Orduan gaur egun hori gertatzen da, irakasle horiek lan kontratu laborala dute, berez finkoak dira, baina ez dute finko, nolabait esateagatik, bere lankarga postmatrikularen arabera edo zenbatek hartzen duen erligio katolikoa eta bar. Baina, orain nola etorriko den legez jaitsiera hori, horregatik Navarrasomak aurkeztu duen hori, eta geroa bai agertu da horren alde. Gainera esan dute,
Bueno, gehienak emakumezkoak direla, erlijioko irakasle horiek, baina, karo, hezkuntza da oro har sektore feminizatua. Baita ere, ze, klaro, irakasle horiei blindatzen baldin bazaie kontratua, zer gertatuko da? Beste batzuk lanik gabe edo lan gutxiagorekin geldituko direla. Eta gainera irakasle horiek sartu dira haien merezimenduen arabera, ez? Osea, hor dago, noten arabera, edo dituzten ikastaroak, eta bar, edo oposizio bat pasatu dutelako, edo dena batera, ez? Beraz, zuen aburuz ez da egiazkoa edo ez da zuzena, hori ez, emakumeen postua galduko diren argudio hori, ez dela? Bueno, galtzen baldin badira, osea, erlijioko horiek galtzen baldin badute, besteak nolabait berdin geldituko dira, baina, karo, erlijioko irakasleen kontratuak blindatzen baldin badira, beste batzuk aterako dira galtzaile. Eska suma zero moduko bai, eta gainera kontuan hartu behar dugu, eskenatoki, bueno, berri batean ez, baina, claro, batez ere matrikulazioaren jaitsiera ja desente nabaritzen da aurrezkuntzan eta gero eta gehiago nabarituko da, adibidez, lehen hezkuntzan eta gero DBH-en eta bar. Orduan, bueno, ordu kopuru horiek gero eta gutxiago izanen dira eta gainera, claro, hori legean berez ez da agertzen, ez? Bueno, beste lan batzuk emanen zaizkiela eta ez dakigu zein diren lan horiek, baina guk zehazki galdetu diogu eskola baliabidetako zuzendari nagusiari eta esan digu, baietz, osea, horiek ez direla geldituko lan egin gabe, lana emanen dietela. Hau da, soldata osoa ordaindu behar baldin badiete, edo orain arteko soldata ordaindu behar baldin badiete, lana emanen dietela. Eta lana ematen baldin badiete, beste batzuk lanik gabe geldituko dira. Beraz, Raul, hemen kontua da, ea ze ikasgai lehen esten den, ez? Erranen dugu, ez hainbertze, bueno, lan gehiago sortuko den edo gutxiago, baizik eta ze motako lana, ze irakasgai lehen esten. Bai, orain arte, bueno, hori nolabait gordean edo izkutuan, bueno, izkutuan azkenean hori ikuskariak onartzen zuen, ez? Hau da, erlijioko irakasle horrek bazituen ordu batzuk erlijiokoak, eta gero hori nola edo hala osatzen zen beste ordu batzuekin. Baina, bueno, hori ez zegoen jasoa lege batean. Hori zen azken minutuko edo azken momentuko akordio bat, ez? Baina orain, karo, ja legea, foru lege bat izanen zen, uste dugu foru lege horrek arazo juridikoak izanen zituela, errekurritzeko modukoa izanen zela. Orain ikusiko dugu zer gertatzen den, ze nolabait onartu da, parlamentuan onartu zenaz, izan da hori tramitaziora, izapidetzera pasatzea, ez? Baina hori da, zuk esaten duzuna, adibidez, erlijiokoa baldin bada eta lehen hezkuntzakoa baldin bada, horrek ere zera ingurunea edo arloren bat edo beste, edo laguntzak, edo zaintzak, edo berak lan hori egiten baldin badu, beste batek ez du eginen, ez? Raul, edo zein kasutan jendeak, bueno, nik aitu izan dut argudioa erraten dutenak, bueno, zuek ari zarete erraten hau erlijio katolikoa dena, baina ikasgai hori da, erlijioa, ez? Gizakien aspektu kultural errelevante bat jorratzen duen ikasgaia, ez? Eta orduan erraten dute, bueno, beraz, zilegi da, erlijioa jorratzea, etika jorratzea den bezala, ez da? Zer erantzun horri? Alde batetik, zer eskatzen du hartzapezpikutzak eta hori da konkordato horretan jasoa dagoena. Batez ere hori ja, konkordatua 1953 urtean, frankismoa bete-betean geundela, edo zeudela, ez? Gu jaio gabe geunden ez da gorka. Baina gero ja transizioan nolabait ezarri zen ordezko asignatura hori, bai? Eta, karo, ja, Eliza Katolikoak esaten zuen, ordezko asignatura bat egon behar da, gainera ebaluatuko dena, eta orduan ikasleak ez dira eskapatuko, ez, dute ihes eginen. Da nolabait, eta gainera erlijioa beti zen errexagoa, notak altuagoak, hori zen ikasle horiek erakartzeko, baina kontuan hartu behar dugu erlijio katolikoan doktrina katolikoa ematen dela. Bestea da erlijio kultura. Erlijio kultura, ikusi beharko litzateke, hori asignatura batean ematen den, edo asignatura ezberdinetan, adibidez, historian, filosofian eta bar, jakina erlijio kultura behar dela, ulertzeko adibidez, guk dugun ondare artistiko guztia, ez? Adibidez, elizetan, edo pinturan, eskulturan eta bar. Edo jendartean duen pesua. Baina baita ere, gero eta gehiago ezinbestekoa da baita ere, musulmanen erlijioa
islama ulertzea, edo islaman barrenean dauden sunitate eta txiitak, edo drusoak, edo jazidiak, edo budistak, edo hinduak, edo ateismoa. Orduan, klaro, hori guztiz demokratikoa balitz, erlijio bakoitzak izan beharko luke bere tokia, bai? Eta gainera, baita ere ateismoa edo agnostizismoa lantzeko beste asignatura bat, baina hori ezinezkoa litzateke, hori dena kudeatzea eskola batean. Horregatik gure sindikatuak eskatzen du eskola laikoa, batez ere eskola publikoa laikoa izan behar duela. Hor izango lukeelako izatekotan tokia, ez, erlijioaren kulturak. Bai, eta bakoitzak ulertzeko elementu horiek, baina esan dudana, kurrikulum osoan zabalduta egon daiteke hori dena. Zu beharrik akaso bere ikasgaia. Edozein kasutan erraten genuena gaur egungo erlijioa, erlijio katolikoa da ematen dena, eta horrek badituela bere sustraiak, aipatu dugu, segurazki ere, frankismotik, ez? Raul, jende honditzek, agian ez dio harrituko hainbertze Navarra sumak hau defendatzea, agian gazteagoak garen hori, harritzen digu geroa baik, badola olako estetika berritzaileago bat eta bertze moduko itxura bat, hau ere defendatzea. Gu ere harrituta gaudez, batez ere geroa baik, gero esaten duela, feministak direla, haiek adibidez 2017 urtean LGTBI berdintasunerako legea onartu zen parlamentuan eta horiek horren alde bozkatu zuten eta gainera oso pozik agertu ziren eta bar. Eta gogoratu behar dugu adibidez doktrina katolikoan, Eliza Katolikoaren katezismo ofizialean esaten dela homosexualitatea antinaturala dela eta horren kontra egin behar dela. Orduan zertan gelditzen gara. Gainera, hartzapezpikutzak adibidez irakasleak kontratatzeko besteak beste egokitasuna ematen die, ez? Egokitasun moral bat edo. Eta orduan, kasu pilo bat egon dira, jendea kaleratu egin dutela, zer dakinik, ez? Adibidez, erlijioko irakasle bat emakumezkoa gizon dibortziatu batekin ezkondu zelako. Eta etengabe, ze hor irakasleen artean badira batzuk finkoak direnak eta beste batzuk kontratazio zerrendetan daudenak. Eta kontratazio zerrendetan, etengabe ikusten dugu hartzapezpikutzak, ez dakit honi edo besteari edo hurrengoari egokitasunak kendu egin diola. Eta egokitasun hori kentzen da arrazoi heteropatriarkal matxista horiengatik, ez? Adibidez, jazkerarengatik edo gauez ateratzeagatik edo ez dakin norekin ibiltzeagatik. Hori onargarria da ustez sistema berdintasuna eta ekitatea babesten duen hezkuntza sistema batean, eta gero alderdi batek bere burua feministatzat, LGTBI zaletzat eta bar definitzen baldin badu bere burua horrelako blindajeak onartzeko prest dago, edo horrelako lege bat babesteko prest dago, oso kontraesankorra da gure ustez. Hor, batematek pentsatuko du ere, ze irizpidez berdinak ematen diren, ez? Nola kentzen zaion pixua adibidez euskerari, eta gero nola ematen zaion bertze gauza batzuei, ez? Segurazki batematek hori pentsatuko du. Lege honek, Raul, badu aurrera ateratzeko aukera handia? Ikusiko dugu. Aurreko astean izan zen horren inguruko, nik uste dut parlamentuan ja bi aldiz jorratu dela gaia. Lehenbiziko aldiz UPNek edo Navarra sumak aurkeztu zuen eta ja geroa baik adierazi zuen bere aldekotasuna. Gero ja hurrengo pausua izan da izapidetzera onestea, izapidetzera tramite parlamentarioarekin jarraitzea eta orduan biak agertu dira horren alde. Geroa baik disimulatu du pixka bat eta atera du gai hori, ez? Gehienak emakumezkoak direla, egoera prekarioan daudela, baina kontuan hartu behar dugu egoera emakumezkoak eta egoera prekarioan dela irakasle askoren egoera. Hori alde batetik, orduan horrekin defendatzea guretzat da, ez dakit, oso ulertezina, ez? Bertze aldetik errango nuke, segurazki aurreskolako jendea gainera argudio hori pixkat tentuz hartuko du edo molestatuko dio akaso, haiek direlarik erraten sektore feminizatu eta prekarizatua direla, eta geroa baiek ez duelari kasurik egiten, gobernuak gero eta
PSN. Bai, karo, gobernuan dago, egia da, kasu honetan, ardura dela PSN-erena, ez? Baina hor daude, ez? Haurreskoletan borrokatzen hain zuzen ere baldintza hobeagoak izateko, eta ematen du, bai, batzuk lehen mailakoak direla eta beste batzuk bigarren mailakoak edo hirugarren mailakoak, ez? Bai, arrazoi osoa duzu Gorka. Zuek, Raul, pixket zehatzera joz, zer proposatzen duzu egitera? Pentsatzen dut, kontra eginen duzuela, agian ze moduko ekintzak proposatzen duzu? Bai, holako foru lege bat ateratzen baldin bada, lehen instantzian, nolabait esateagatik, hori errekurritzeko gaitasuna dutenak dira parlamentuko alderdiak, bai? Gero guk ikusiko genuke maila juridikoan zer egin dezakegun alde horretatik, ez? Baina, oraindik onetsi ez denez, guk salaketa politikoa egiten dugu, ez? Eta iruditzen zaigu ezin dela aurrera atera. Zer gertatzen da, Navarra Sumak eta Geroa Baik bien artean gehiengoa dutela eta atera daitekela, baina gure ustez Navarra Sumak guez gaude batere ados, baina Navarra Sumaren nolabait ideologian bete-betean sartzen da hau. Eta horregatik, ja esan dut, oso harriturik gaude Geroa Bairen jarrerarekin. Eta espero dugu, ja azkeneko bozketa ematen denean, lege hau ez ateratzea. Hori da espero duguna. Suposatzen da, normalki, hala beharko luke, alderdi politikoak direla jendartearen ordezkaritza ez, errepresentazioa, kasu honetan gehiengoa izango lukete. Hala ere, iduritzen zaizu, Nafarrak, jendarte Nafarrak, lege proposamen horren alde daudela, hau da, erlijioa bere horretan mantentzearen alde daudela, edo uste duzu, Nafarrak uste dutela hezkuntza laiko bat behar dela? Nik uste dut laikotasunaren alde dagoela jende gehiena. Ikusi besterik ez dago, adibidez zein den, jendea horren katolikoa balitz, elizak meza ematen denean, bete-beteak egon lirateke, ez? Apez bokazio horiek horrela egon beharko lirateke, eta ez da horrela, ez? Orduan gizarte asko aldatu da, baina elizak oraindik ere privilegio askori eusten dio. Orduan ikusi, bai, hor dago disonantzia handi bat, eta baina privilegio horiek daude. Imaginatu zer gertatu den immatrikulazio guztiekin, ez? Eliza katolikoak oraindik ere, begira, errenta aitorpenaren kanpaina berehala iritsiko da, eta hor dago laukitxoa, ez? Elizaren alde, zergen zati bat uzteko. Bai, itunpeko ikastetxeen finantziazioa hor dago baita ere, hori ja Felipe Gonzálezek egin zuen 1985an, baina ikusten ditugu privilegioak, ez? Privilegioak alde batetik eta zuk aipatu duzu, Gorka, adibidez, aurrezkuntzako langile horiek nola dauden, eta ez bakarrik aurrezkuntzakoak, aurreskoletako langile horiek. Badirudi aldaketa batzuk errexagoak direla egiten bertze batzuk baino, ez? Claro, elizak beti potere hori izan du, badakigu gainera justizian eta epaileen ideologia oroar, denetik dago, baina oroar oso kontserbadorea dela, Opus Dei noraino sartua dagoen, eta ez bakarrik Opus Dei, ez? Adibidez, La Manadaren, ez? Epai famatu horretan gertatu zen guztia, baina ez bakarrik, ez? Eta orduan, nolabait potere horretaz baliatzen dira. Orain adibidez, azken urteotako gaia da Eliza barrenean ikastetxe katoliko horietan, eta ez bakarrik ikastetxetan egon diren abusu guztiak, ez? Abusuak eta bortxaketak eta denetik. Izebergaren puntaren punta ezagutzen dugu, baina zenolako zailtasunak dauden hori ikertzeko, biktimei laguntzeko, eta bar. Eta hori da, nolabait, poterean, potere erreal horretan, potere faktiko horretan, Eliza ezur muineraino sartua dagolako. Eta hortik, edozein gauza aldatzeko zailtasunak ez dela? Bai, horren seinale da, orain Navarra Sumarekin ateratzeko baina, aurreko legegintzaldian ere, teorian, aldaketarako gobernua, ez? Ezkerreko, hortzeuden Geroa Bai, EH Bildu, Izquierda Ezkerra eta Podemos. Eta etzen lortu. Eta orain aldaketa hau, ez dakit, Geroa Baik aipatzen du sozial berdea dela. Nik ez dakit, sozial berdetasun hori egiten non dagoen.
honetan eta gauza askotan, ez? Hortxen, Raúl Lopezen hausnarketak, Steilasen partetik, mila esker handiz, gaur goizean etortzeagatik. Ez da zeren eta hurrengora arte. Ikusiko dugu zertan gelditzen den lege proposamen hori, eta izanen dugu horren berri, seguro, mila esker handiz. Zuei. Ikus ditzagun Iruña herriko udaletako albisteak. Az gaitezen Berrio Beitikin, 2021-22 ikasturtean eskola adinean dauden aurrentzako kirol jardueretako diru laguntzen deialdia egin dute. Eskola adinean dauden aurrentzako kirol jardueretako diru laguntzak eskatzeko epea 2021-22 ikasturteko apirilaren 7-tik 27 bitartekoa izango da. Eskaerak udaleko erregistro orokorrean aurkeztu ahal izango dira, 9:00 2 orduetara. 2022ko Aste Santuko aurrentzako hiri kanpaldietan onartutako zerrenda 2022ko Aste Santuko hiri kanpaldiak apirilaren 19, 20 eta 21 izango dira. Berrio Beitiko erabilera anitzeko eraikinean eta Artikako Maria de Maeztu kulturetxean. Apirilak 9ean La Reina de Larga antzerkia izanen da. Iruñeko karrika batek Remigia Etxarren du izena. Iruindar ura oso ezaguna izan zen 19. hasieran, eta jendeak Argako erregina esaten zion. Estefania de Paz Asinek funambulista haren bizitza sinestezina kontatuko du agertokian. Remigia hil zenetik 100 urte joan diren honetan. Berriozarko udalak Franziska Setuain izeneko bakearen deialdia publikatu du 3.000 eurokoa. Bekaren helburua Berriozarko bilakaera historikoa aztertuko duen ikerketa bat argitaratzea da, eta 1960tik 21. mendeko hasiera bitarteko epean kokatuko da bereziki. Horretarako, herriaren eraldaketan eragin zuten funtsezko gertakariak jaso beharko ditu. 300 biztanle baino ez zituen garaitik, Nafarroko 10 udalerririk jendetsuetako bat bihurtu artekoa. Bertze albiste batean laguntza sozialeko garraioko deialdia taxi bonua eginda. 2022 urtean deialdi honen xedea da banakako laguntzak arautzea, taxi bonuaren txartelaren bidez ematekoak, mugitzeko desgaitasuna. Bertze albiste batean laguntza sozialeko garraioko deialdia taxi bonuena deitu da. Deialdi honen xedea banakako laguntzak arautzea, taxi bonuaren txartelaren bidez ematekoak, mugitzeko desgaitasuna larriak direla eta hiri garraio kolektiboa erabiltzeko zailtasunak dituzten pertsonei garraio egokitu alternatiboa taxia eskaintzeko da. Azkenik, Berriozarko musika eskolako udaberriko kontzertuen zikloa hasi da. Udaberri guztietan bezala, musika eskolak kontzertu zikloa eskainiko du martxoaren 28tik apirilaren 11 bitartean. Espezialitateka. Kontzertu hauek eskolako entzunaretoan bertan izango dira, eta gonbidapena eskuratu beharko da kontzertuetaz gozatu ahal izateko. Pasa gaitezen Burlatara. Lagunarteko hizkera garatzea eta ongi pasatzea oso mesedegarria da gaitasun linguistiko eta sozialentzat. Eta aisialdiak garrantzi berezia du arlo horretan. Hortaz, Burlatako udalak lehen hezkuntza eta DBH-ko udako euskarazko udalekoak antolatu ditu 2022-ako. Udal tabernen kudeaketa kontratua esleitzeko deialdia ere egin da. Udal igerilekoak, kulturetxea, adinekoen zentroa eta jauregia, oinarriak Nafarroako kontratazio atarian daude argitaratuta. Horretaz gain, Lauarain dantza ikuskizuna izanen da apirilaren 9 kulturetxeko antzokian. Euskal dantza da ikuskizunaren ardatz, bai tradizionala, bai berrituena. Eta Lauarinen esanetan sortze prozesu horren ondorioz, muntaiak zubi bat uzten du atzean, arrasto bat hurrengo belaunaldientzat. Euskal dantzaren aria hautsiko ez duen zerbait. Eta igandean, Oliver Magoa eta Liuba
Erdi Aroko ipuin magikoa ikuskizuna ematen izanen ditugu toki berean kulturetxean. Eta bukatzeko Iruña. Iruña Trinitarioen trenbidearen interpretazio zentroaren geltokiko eraikina amaitzen ari da. Iruñeko udaleko lehendakaritza batzordeak, Enrique Maia alkatea bertan zela, Nafarroako trenbidearen eta bide berden interpretazio zentroaren geroko geltokiaren obrak bisitatu ditu gaur. Geltoki hori Kosterapea pasealekuaren ondoan dago, Trinitarioetan. Batzordekidek in situ egiaztatu dute Nafarroako trenbidearen lagunen elkarteak, ANAF gazteleraz, egindako lanen aurrerapena. Udalarekin iazko azaroan sinatutako hitzarmenaren ondorioz. Iruñeak 147,6 handitu du aurten ikastetxeak kontserbatzeko eta mantentzeko aurrekontua, 1,9 milioi eurora iritsi arte. Legegintzaldi honetan, ikastetxeetan 3,6 milioi euro inbertituko dira. Inbertsio hori garrantzitsuena Ermitagaina ikastetxe publikoarena izango da. Bertan estali baita kanpoko patioa, 8,25. Iruñeak 147,6 handitu du aurten ikastetxeak kontserbatzeko eta mantentzeko aurrekontua, 1,9 milioi eurora iritsi arte. Legegintzaldi honetan ikastetxeetan 3,6 milioi euro inbertituko dira. Inbertsio hori garrantzitsuena Ermitagaina ikastetxe publikoarena izango da. Bertan estaliko baita kanpoko patioa, 828.000 euroko kostuarekin, horietatik 1.000 2021eko aurrekontuaren kargua izan ziren. Gainera, 2022an Mendillorriko El Lago eta Mendigoiti zentroak jasoko dituzte udal inbertsioak. Zentro horietan kirol pistaren estalkia aldatuko da, eta bi zentroek partekatzen duten patioan obrak egingo dira. Bi jarduketen kostua guztira 474.000 eurokoa da. Bueno, eta bigarren elkarrizketa honetan Lorea Floresekin gaude, bera Hego Euskal Herriko Greenpeaceko koordinatzailea da. Egunon, Lorea? Egunon, zeire. Ongi zaude, espero dut ongi egotea, goizean xoko hau guretzat hartzeagatik, pentsatzen dut gainera, ja olako deklarazio andana bat egin dituzuela, beraz, mil esker guri ere jaramon egiteagatik. Ba, ez da, gainera zuek gero eta gehiago galdetu, gero eta gehiago adituko da, eta guri ere komeni zaigu kontu honen berri izatea jendeak. Ba, emanen dugu orduen kontu horren berri, hain zuzen ere deitu zaitugu Lorea, ba, azken aldian Kaparrosoko makroetxalde horren kontu egon den eztabaida horrengatik, ez? Egon Valle de Odieta enpresak jarri du salaketa bat, erakundean dana bati, haien artean Greenpeace, ba, egin dituzuen deklarazioengatik, ez? Eta martxoaren 30an deitu zizueten epaitegira. Konta iguzu, Lorea, zer da zehazki gertatu zena? Bueno, erranberrago oraindik salaketa ez dagoela, edo behintzat guk ez dakigula. Kontua da, joan den urtean, irailean, hainbat eragilek Nafarroako parlamentuan txosten bat entregatu genula. Txosten honetan hainbat informazio zegoen makroetxaldearen inguruan, sortzen zuen kutsadura, zituen zigor espedienteak eta barrez. Eta hori erabilita, makroetxaldearen jabeak, Valle de Odietak erabaki zuen, beraien izen ona zikintzen ari garena ginela, eta irainak eta kalumniak egin genitula. Orduan, salaketa sartu antzinetik edo badago derrigorrezko paso bat, eta hau zenez, adiskidetze ekitaldi hori, horrat deitu ziguten, eta orduan eskatzen zigutena martxoaren 30an zen, barkamena eskatzea, eta emandako datu horiek edo, atzera egitea egin genituen adierazpenetan. Eta pentsatzen dut, hala dela, ez? Eskatu duzuela barkamena. Eta azken finean erraten duguna, txostenarek baditu 178 horri. Eta 7 dira bakarrik guk idatziak. Bertze guztiak dira informe ofizialak, administrazioak egindakoak,
eragileek egindako txostena, Nafar gobernuko web orrian dauden datu publikoak erabilita, informazio hori guztia, informazio publikoa da, egiaztatua, orduan nola eginen genuen atzera. Egiazkoa den informazio batetan, baina gainera ez dela guk erraten dugula egiazkoa dena, ez? Administrazioek erraten dute, orduan erran genuen ez genuela atzera eginen, ez genuela barkamenik eskatuko, eta orduan hori urte bat du orain enpresak salaketa efektibo egiteko, eta abokatuek errantzigutenarengatik asmo guztia dute, antzinera egiteko. Horrek erran nahi du Loreak, segurazki ere, haiek kalkulatu dutela, kalte egiten ziela, ez? Zuek atera dituzuen deklarazio horiek egin izin duzute, pentsatzut beren kalkulo enpresarialak, eta dute, hemen pasatzen ari dira bertze eragile hauek. Zehazki Lorea, ez zaudete bakarrik Greenpeace, eragilean dana bat zaudete, ez dakit aipatzen alduzun bertzeren bat? Bai, 14 eragile gara, oain buruz ez ditut denak erranen, baina, adibidez, badira bertan, Kaparrosoko etxaldean inguruko herrietako bizilagunaz, ez Alnus eta Marsilla Biba kolektibokoak, Nafarroako sustrai erakuntza, badago ere Soriako azendera elkartea, azken finean ere bai edo dietak duena Nafarroan ez da bakarra, ez? Nobiarkasen ere Sorian badauka aurre ikusia 23.000 beiko bertze etxalde bat, eta horregatik ere ez, Soriako jendea ere elkartu da gure borroka honetara, Reas, Mugari Gabe, etxalde, N, olako, N justu uste dut ez dagoela deitua, baina bai gure plataformaren parte osatzen duela, hori, 14 gara deituak, egia da gehiago gaudela makroetxaldeen aurkako plataforma horretan. Zuen kasu partikularrean, Lorea, hori, ez da berri txarrena, ez? Segurazki ere, erakunde bezala, zailagoa da, olako zerbaiti aurre egitea bakarka zaudenean, ez, bertze 14 kiderekin, ez dala? Bai, hori da, eta gure abokatuek ere erraten ziguten lehendabiziko kontua, hori zen harrigarria zela, nola oneri, honekin hasia zen enpresa, ez? Batzuetan, ez, olako salaketak, ez, edo olako estrategiak erabiltzen dituzte enpresa hondiek, azkenean protestan dabilen jendeak ikiltzeko, protesta horiek isiltzeko, baina, klaro, gure kasuan, ez dakit ze puntotara neurtu duten, ze 14 eragile sartu digute, 15 persona, eragile batzuk gainera agian txikiak dira, baina bertze batzuk ez hain txikiak, ez? Greenpeaceek bera badu nahikoa indar, sustrai erakuntzak ere bai, orduan, abokatuak harrituta zeuden mandako pasu honekin, ez? Azkenean, hori, 14 eragile gara, indar desente metatu dezakegu, eta momentuz indartxu sentitzen gara. Claro, azkenean, haien irudia zaindu nahi baldin badute, ez dirudi oraingoz behintzat taktika agian aproposena bilatu dutenik, agian bai, ez dakigu, ez? Baina, 14 eragilerekin sartzean, oraingoz sortu dena behintzat da, nahiko istilu eta nahiko polemika edabideen munduan, ez? Orduan, hain zuzen ere, ez dakit, ikusiko da, baina oraingoz harritzekoa, zuk erraten zenuen bezala, zentzu horretan. Zergatik uste duzu, Lorea, zuekin sartu dira, hain zuzen ere, eragile ekologistak zaretelako gehienak, ez dela, pentsatzen dut? Bai, haunitz ekologistak, erran dudan bezala, badira ere abeltzain eta nekazal sindikatuak, hori, han ingurukoak gehiago bizilagunen asoziazioak dira, asoziazio ekologistak baino, ez? Baina, kontua da, zalaparta egiten hasi ginela, eta hori etzaile ongi heldu, gainera horre ere pentsatzut, bere garaian errantzen, ez? Eroskik erosten zuela beraien esnea, eta izan ziren protesta batzuk ere eroskiren aurka, eta agian baliteke eroskik ez, ere kargu hartu izana, enpresari erranez zuen aktibitatea kaltegarria da ingurumenarentzat, bagian zingo dizuegu erosi hau, ez? Eta, izan daiteke ere, egia erosle batzuk sortu den kalapita guzti honekin kargu hartu izana, ez? Orduan, pentsatzot, bai, kezkatuta daudela eta beraien estrategia gure aurka jotzea dela. Nor da Lorea Valle de Odieta? Hau, enpresa handi bat da, erran duzu, Nobieskasen ere bai, badola bertze enpresa bat,
ez egiten enpresa berdina den, nola den? Nor dire Balledo horietan? Ba, egia errateko, kontutan hartu dara, hasiera batean, segura eski etxalde txiki bat zirela, uste dut Ultzaman dagoela, ez? Balledo dieta bera, eta han hasi zen kontu hau. Gero zerbaitengatik, ba, ez dakit lurrak merkeago zirelako, edo lurrain ezaugarriengatik edo, Kaparrosora jo zuten, ba, etxalde handiago hau egiteko. Hor tartean ere badago HTN enpresa, bi dira, baina ia bat izanen balidira bezala, ze HTN da, azken finean hor dagoen metanizadora, behitegitik ateitzen diren minda eta hondakin organiko guzti horiek tratatzeko erabiltzen dena, eta hortik, energia eta digestatua edo, gero ongarria ateratzen da. Bi enpresa hauek, Balledo dieta eta HTN, beraiek dira ere Nobierkasen Sorian aurkeztutako proiektu hori aurkezten ari direnak. Enpresa bera da, Nafarroa hau da, orain Sorian 23.000 behiko makroetxalde bat egin nahi duena. Beraz, pentsatu izanen dela Nafarroko enpresa, potente bat bederen, ez? Ezakita hundienetakoa, ezakit zehazki nola den, baina enpresa hundia. Bai, hitz potentea da, eta erran daiteke gainera, ahalmen ekonomikoa nahikoa duela, behintzat, abokatu on eta gogor kuadrilla bat kontratatzeko, ez? Zeren eta, gure txostenean erraten genuen, ez? 19 zigor espediente irekita dituela, mino beraien abokatuak denbora eta gogoa dute dena jartzen edo irekitzen diren zigor espediente guzti hauek errekurritzeko, haunitz geldirik daude, bertin gertatzen da Nafar gobernuak egin dituen ikan saiakerak hundipenak eta bar ekiditeko, hori foru dekretu bidez eta bar olako lege guztiak ere errekurritzen dituzte, beraz Nafar gobernuarentzat ere zail izaten ari da punto bateraino etxaldean kontrako neurriak hartzea, hori abokatuek egiten dituzten pauso guztiak errekurritzen dituztelako, eta horrek adierazten du ze boterea duten, ez? Administrazioa bera, bai, hori da. Eta horrek adierazten du ez dela etxalde txiki bat beraien bizimodua bertzeri gabe ateran eduten. Zagin Lorea hori, pertsonalki nola eramaten den, pentsatzen dut gogorra dela, ere izutuko du alako enpresa handi batek, sartzea salaketa bat. Azkenean zuek ez baduzue atzera egiten, zer da eskatuko duten? Eskatuko dute indemnizazio handi bat, zer izaten da? Ni personalki orain arte lasai nago, ze abokatu gehienek erran digute ez diotela ikusten ibilbide honitzik. Ze haitz zaila dela frogatzea eskatzen ari direna. Baino ikusitakoak ikusita eta zein darra duten beraien abokatuek, edo zein gauza gerta liteke, ez? Eta gainak kezkagarriena da jo dezaketela bide administratibotik eta batez ere isun ekonomikoak izatea, baina izan daiteke ere penaletik joatea. Eta orduan gartzela zigorra ere ekarri zezakeen. Orduan betikoa, ekonomikoa beti, herri mugimenduetatik eta bila genezakeen, pixkot aurre egiteko modua penala bada, horrek beti beldur gehiago sartzen du. Baina, hori, erran dago. Zuek zarete mugimendu baten ordezkariak, baina gero pertsonalki ere, ordaintzeko beta dago. Bai, hori da, eta azkenean haunitz jo dute, egia da, eragile batzuk eragile bezala deituta daudela, baina bertze batzuk modu personalean deituta gaudela. Eta hor ere ikusten da batez ere asmoa enpresarena beldurtzea dela, ez? Segura eski, zeren abokatuak ere erraten zuten, iritsi zitzaigun zitazioa iritsi zen bezala, idatzita zagoen moduan, ez? Bai erraten zuten, beraien izena kaltetu genuena, beraien orduan irabazi ekonomikoak kaltetu genitakela, eta mino, etzen aipatzen ez da momentu batean, zenbaterainoko zenbatetan, ez? Baloratzen zituzten kalte horiek, etzen deus zehatzik, ez? Dena zen guk errana genuena, dena erraten beraiek ez zutela kulparik, beraien burua zuritzen,
baina bertzadera hori ez zuten erraten zehazki, ze kalte edo ez zuten valorazio zehatzik egiten, ez? Horretaz, betiko, ez? Asmoa uste dugu benetan beldurtzekoa dela, eta orain behin adiskidetze ekitaldia pasatuta, ikusiko dugu, ez? Benetan antzinera egiten duten salaketa horrekin, ez? Eta, egiten badute, orduan, beharrezkoa izanen da, aldik eta buia handiena egitea, kontra itzultzen zaien eurei. Baina, Lorea, galdetu nahi nizun nola ez, bain zuzen ere, egiten duzuen kritikez, adiskidetzea eskatzen dute haiek, pentsatzen dute ez dela erresa zuen ikuspuntutik adiskidetzea, ez? Eta galdetzen nahi nizun, zergatik ez. Orain, atera da berriki, uste dut atzo edo gaur ez nago ziur, IPCC-ren azkeneko informearen zatia, eta, bertan erraten dira gauza nahiko larriak, haien artean 2050erako, petroloaren kontsumoaren 60% jaitsi beharko zela. Pentsatzen dut, Lorea, halako proiektuak, halako makroetxaldeak, 7.000 behiraino iris daitezkeenak, ez direla zuen aburuz, lerro horretan pauso sobera ona, ez dela? Ez, eta, bertze gauza bat erraten duguna sortu dugun plataformatik, hau, Kaparroseko etxaldea agian ikonoa badela, bino benetan gure borroka badoala orokorrean Nafarroako abeltzaintza eredua aldatzera, ez? Eta IPCC-arekin lotuta, alde batetik erran, IPCC-aren txosten honek ere erraten duela ezinbertzekoa dela nekazaritza eta abeltzaintza aldatzea eta gure dietak aldatzea. Eta beraz horgakoa da, ez? Abeltzaintza eredua aldatzea. Eta kasu baterako ere orainen naiz oroitzen, baina zehazki datuak, 178 orrialdeko txosten horretako dokumentu bat, bazen Kaparrosoko etxaldeak beraien ongarriak edatzeko duten plana, ez? Beti dozein esplotazio kolako plan bat aurkeztu behartu. Eta Kaparrosoko etxaldeak behar ditu 8.000 hektarea beraien ongarri guztiak edatzeko, Nafarroako 23 udalerrietako lurrak behar ditu, eta horrek, imaginatu, zenbateko erregai kopurua behar duen, ez? Azkenean kamioiak ibiliko dira ongarri guztiak 23 herri horietako lur desberdinetara eramaten, eta horrek dakartzan gasoil konsumoa, ez? Orduan nola sortzen duen kutsaduraren gatik, baita olako esplotazioek duten erregai fosilekiko dependentziaren gatik ere, argi dago, ez? Eredu hau aldatu beharra dagoela. Azkenean, eredu honen ezaugarri nagusia, da segurazki orain aipatu duzuna, ez? Edo horrek ilustratzen du. Hau da, ez da, granja hori ez da mugatzen, granja horren eremu ora, ez? Eremu lur partikular horietara. Azkenean, behar duena da, ekarri mundu osotik, ez? Pentsatzen dut, erregaiak, ongarriak, pentsuak, eta behar ditu, hektarea handara bat, gero ondakin horiek edatzeko. Beraz, nola baitere ez da laburbiltzen horra, da eremu bat, modelo bat oso zabala, ez? Eta globalizatua, egin batean, erran dezakegu. Hori, azken finean, hor ekologian badago kontzeptua dela ekosistemen karga kapazitatea, ez? Eta da, ze animali edo landar edo espezie kopuru bizi daitekeen zonalde batean, ez? Zeintan lurralde horrek sor dezakeen nahikoa baliabide populazio hori mantentzeko, eta eremu hori ere gai den bizidun horrek biziak sortutako hondakinak asimilatzeko, ez? Ze lurra berez ere gai da, ez? Ongarri guztiak asimilatzeko. Kontua eredu honek ze suposatzen du, animali pila bat. Leku batean konfinatuta. Ezin dutenak kanporateri naturalki bazkatzeko, eta horren ekarri behar da, bazka guztiak kanpotik. Guztia Lorea, honaiz ikusten makroetxalderen irudi batzuk, eta badituzte belai handi batzuk, baina belai horietan ez dago belar punta bat ere, zer nahi dutera bat lurra utzik da, beraz, pentsatut, behi horiek elikatzeko, ekarriko da, munduko toki guztietatik, ez, pentsua. Haiek errate dute inguruan dauden sailetan ere belarra eta bar biltzen dutela, baina argi dago pentsuak batez ere kanpotik etortzen dira, ez? Pentsu horren soja batez ere Hego Amerikatik ekartzen dugu eta ezin dugu antzian soja landatzeko Amazonas eta antzeko oianak deforestatzen ari direla.
Bertzetik ere, oraintxe bertan ere, Ukrainian dagoen gerratearekin ikusten ari da, sekulako krisia egongo dela pentsuekin, Ukrainian ekoizten delako zere pentsurako grano alea unitz, eta handik importatzen da, eta oraingo erakin ezin da importatu, ezin da ekarri, edo ez dago aseguratua ekarri ahal izatea, eta horrek ere sekulako krisia sortzen ari da, ez? Beraz, hori eske eredu hau guztiz dependentea da, kanpoko baliagaiekiko, baliagai hauek lortzeko kutsatzen da, ekosistema suntsitzen dira, eta gero bertan ere, berdin, bertan ingurua erabat kutsatua dago, mino gainera handia izanik, hori Nafarroako 23 herrietako lurrak behar dira, hor sortzen den hondakinak zabaltzeko. 8.000 hektarea, hori pila bada, orduan, bai, ez da jasangarria, inondik inora. Guaina dire, erraten 6 milioi gastatuko dituztela ura garbitzeko, edo, haien ongarria garbitzeko depuradora batetan mino zergatik gastatu beharko dituzte 6 milioi euro, ez? Zenbateko dirua teknologia berria jartzeko, sortzen dituzten arazoak moldatzen saiatzeko, zeren ikusiko dugu, ez? Hori benetan irtenbide bat suposatzen duen, sortzen den kutsadura guztiari. Ez alda hobe, ez? Eredu aldatu eta hainen kaltegarria ezten bertze, eredu estensiboetago aldatzea. Eta aipatzen zenuen Lorea, nola Ukrainiako gerrak ere eragiten ari duen, eta hau pentsatzen dut bertze kritiketako bat da, jasangarria ez izateaz gain, ez? Ikuspegi ekologista batetik, gainera eredu nolabait ere hauskorra edo dependientea da, ez? Azkenean, badu dependentzia bat munduko insumo eta elikagai, erregai guzti horietaz, eta beraz, hor arazoren bat egoten bada, orain ikusten ari garen prezioen gorakadarekin, elektrizidadearen gorakadarekin edo Rusiako gatazka horrekin, Ukrainiako gatazkarekin, eredu hau bereziki kaltetua sortzen da, ez? Ikusten ari gara orain, makroetxalde handiz, Valle de Odietako ez delako bakarra, nahiko sufritzen ari direla momentu honetan, ez da? Bai, seguraski arazoak izanen dituzte, ez dakit nolako prebisioak egin dituzte, baina, hori aurre ikusten da, pienso edo pentsuen eskuragarritasuna aitz mugatu egonen dela, eta seguraski arazoak izanen dituztela, ez, merkatuen prezioekiko aitz menpeko da, eta oroar erran nuke ez denak abeltzain txikiak ere badila menpeko, baina agian haiek bertzen motako aterabideak edo bilatzeko erreistasun gehiago dituzte. Kezkagarria dena da, eraberean, haundi guzti hauek zenolako diru laguntzak jasotzen dituzten, ez? Nekazal politika bateratua bera nola egina dagoen, gaur egun edo, joan den urtean, edo 2 urte uste dut direla datuak, bai edo dieta honek 600.000 euro mino gehiago hartu zituen diru laguntza publikoetan. Eta erratu duzu nola, olako modelo dependiente bat, suntsitzaia eta jasotzen aldituen olako dirutzak. Eta gero baina handia izanik ere baldintzatzen aldituzte prezioak, beraiek agian beti aguantatu dezakete gehiago olako krisi egoeratan, margenak murriztuz txiki batek baino orduan. Ez dakit. Lorea, edo zein kasutan, eta bukatzeko galdera bat egin nahi nizun, jende handitzek erango du. Ados, hau agian ez da jasangarria, ados, baditu kaltean dana bat, baina, 7.000 behi jartzen baditu, behintzat industriarekin aurrera segitza da, eta lanpostuak sortzea, ez? Hau ala da, Lorea? Ez, eta badira, ez, gero eta txosten gehiago, uste dut, iaz ekologistak martxanen aterazuela txosten bat, erakustez nola benetan ez den lanposturik sortzen dena nahiko prekarioa da, eta justun olako makroetxalde, ze bertze gauza bat erraten dena ez, olako landa ere muetan, olako etxalde, despopulazioa mugatzeko balio dezaketela, baina txostenek eta datuek
adierazten dutena kontrakoa da. Ez da populazio gehiago gelditzen, ez da lan gehiago sartzen, ez azkenean olako makroustieta egiten gauza honitz mekanizatuta daude, ez? Orduan lan hori eskulana murriztu egiten da. Jende gutxiagorekin lan berdina egin dezakete makina haunitz dagoelako. Dela ez hainbertze Soria inguruan egondu nintzen, eta hango pertsona batek erraten zian herrian bazituztela 15.000 zerritako olako etxalde handi bat, eta bakarrik 2 pertsonak egiten zuten bertan lan, 15.000 zerrirekin, orduan ez da reala olako etxaldeek edo industriek, etxaldea ez bada, industriek ez dutela lana sortzen, ez da egia. Bete-beteko garrantzia eta zentralitatea izanen duen gai bat, batez ere hemen Nafarroan, hurbiletik ukitzen digulako nekazaritzarekin zerikusia duen guztia eta baldintzarekin, etorkizunean izanen dugunekin, seguro zer irakurri eta zer berri, beraz Lorea, ea zer gertatzen den zuen salaketarekin eta mila esker handitz gaur goizean, rato hau, momentutxo hau gurekin izateotik, mila esker handitz. Mila esker zer ere. Mil esker gaurkoan ere, hor egoteagatik bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.